Juanmari, baldakizu ze egun den gaur. Gaur? Zer dela gaur? San Blas, please eta plas. Este Kristo! Euna humoriakin hasi da, Juanmari. Utila tontotzen hasi zegu. Juanmari, koltxoneta berriak erosi behar ditugu. Zaharrak usteltzen ari dira eta kriston kiratxa botatzen dute. Ba, kolonia erosi. Juanmari, mesedez, tripakiak egosten ari direla ematen dute. Eguna humorekin hasi behar da, una nue. Aizu, Juanmari, nik ostirara eta astrena jai behar ditute, Lehengusina eskontzei Kanaria zen eta bestela ez diren borik emango. Lau eguneko ezkontza? Zure lehengusua zer da, ba? Ijitua? Ez da pentsatu ere. Kanaria zen, handen ordu bete atzeratuta doa. Joder, una nue. Zapata plai indizkiatzu? Ba, mesita. Barkatu, Juanmari, despistatu egin naiz. Sei. Juanmari, nik organo berria behar dut. Zarai 8 tekla falta zaizkio eta ez de lotxagarri iatuna ikasleen koru emanaldian. Ze gertatzen da denok eskian etortzeko? Ze uste ez dela, hau, Elizataria? Ez dago dirik organo berrian ez. Ze? Ba organo zahar horrekin zerbait itxurosoa egitean ebe duzu, erosizkiazu gutxienez hauntza eta eskaiera. Juanmari, ingleseko klaserako pelikula berri batzu behar ditut, eta asko eskatzeaz bada DVD-an. Hala, segi eskatzen. Zer daukat? Olintzera aurpegia? Espera, Marko. Ketxiozu volumena jaikoan izenian. Sorry? Segi lanera. Hau, eguna asteko modua. Dauna, ospera. Egunon. Juanmari, baldakizu ze egun den gaur. Gaur? Zer da gaur? San Blas, please eta plas. Ze Kristo! Euna humoreakin hasi da, Juanmari. Usteet, deiabu bat izan dudala. Juanmari, koltxoneta berriak erosi behar ditugu. Zaharrak usteltzen ari dira eta kriston kiratxa botatzen dute. Ba erosi kolonia. Juanmari, mesedez, tripakiak egosten ari direla ematen du. Hau ezaken duen atzo hitzein? Aizu, Juanmari, nik ostirara eta astrena jai hartu behar ditute, ze Lehengusina eskontzei Kanaria zen da bestela ez diren borik emango. Ara, hau ere ezaguna ite zait? Orduan zera hartu ingoitut. Ez da pentsatu ere. Kanaria zen, handen ordu bete atzeratuta doa, Jo, nue, gaur ere bai, zertan zabiltza? Mesita! Barkatu, despistatu egin naiz. Sei. Juanmari, nik organo berria behar dut. Zarai 8 tekla falta zaizkio eta ez de lotxagarri iatu nahi ikasleen koru lehiaketan. Aztu organo berriarena. Hemen oso gauza arraroak pasatzen ari dira. Azteko, ba organo zahar horrekin zerbait itxurosoa egiten ebe duzu, erosizkiazu gutxienez hauntza eta eskaiera. Be careful. Juanmari. Ingleseko klaserako pelikula berri batzu behar ditut, eta asko eskatzeaz bada DVD-an. Markel, hau ez altzan dena atzo gertatu. Segi lanera. Ze Kristo gertatzen nahi da hemen. Egunon. Juanmari. Juanmari, baldakizu ze egun den gaur. Hoxe dakidala. Atzoko bera. Joder. Eguna humoriakin hasi behar da. Ez da Xavier. Bai. Juanmari, koltxoneta berriak erosi behar ditugu. Zaharrak usteltzen ari dira eta kriston kiratxa botatzen dute. Ba, ondo doblatu eta atzeko zulotik sartu. Mari, mesedez, horrela ez digu tripaki usaiak enduko. Probatu arte ez dago jakite. Aizu, Juanmari, nik ostirara eta astrena jai behar ditute, Lehengusina eskontzei Kanaria zen da bestela ez diren borik emango. Zerta jamarrezu ezkontzara? Nola dibortziatu behar duten esplikatzera? Ara, joatez basea, hobe. Horrela gainontzeko gomidatueko sondo pasako dute. Ze? Kanaria zen, handen ordu bete atzeratuta doa, Kale indek! Hemen atzeratu bakarrai aizuna nue. Gezurra! Zure alako txasea, Eta gauza bat zen gutxut, nahi zorla izain, Juanmari, nik organo berria behar dut. Ani pazientzia, galtzen nahi naiz. Ba lotxagarri iatuko gea ikasleen koru lehiaketan. Lasai, lasai. Hauntz bat ekarriko izut, Zuk korua deitzen diozun zapo kuadrilla horri laguntzeko. Ze? Joder! Larraiz, takoia dauzkazula? Ba pena, zorrotzagoak ekarriz izana. Pikarpun! Juanmari. Ingleseko klaserako pelikula berri batzu behar ditut, eta asko eskatzeaz bada DVD-an. Markel, zoaz popatik hartzera.
Homofoboa. Cago en la óspera. Egunon. No, Juan Mari. Juan Mari, baldakizu ze egun den gaur. Gaur, bai. San Blas, Plis Plas. Oh, jode, harrapatu irazu. Humore honekin hasi behar deguna, Xavier. Hoxe. Gaur ze berri, Nanue. Juan Mari, koltxoneta berriak erosi behar ditu. Zaharrak usteltzen ari dira eta kriston kiratxa botatzen dute. Ba, erosi dozena bat. Garestitako, Ez gara tripaki usaiakin ibiliko. Eskarrik asko, Juan Mari. Aizu, Juan Mari, nik ostirala eta astelena jai behar ditut, Ze lehengu zinez kontzizai kanaria zen eta bestela ez zinen boraik emango. Ba, hartzazu asteartea ere jai. Hainbeste eguneko ezkontza batetik, sekulako agiekin etorriko zea. Kanariasen handena ordu bete atzeratuta doa. Bai, kontu zibilizatzen da. Orduarekin. Ara, Juan Mari ez dakiz zer droga hartzen nahi zean, baina bihotzez espero dut engantzatuta egotia. Juan Mari, nik organo berria behar dut. Zarrai 8 tekla falta zaizkio eta ez de lotxagarri iatu nahi ikasleen koru lehiaketan. Bueno, lasai, pentsatzen nahitu naiz larraitz eta onena izangoa piano de cola erostea. Bai, eta nahi bali mezu, Orfeiko zuzendaria kontratatuko deu, korukoekin pixka bat laguntzeko. Ai, Juan Mari, eskerrik asko! Ez dizute zer gehi eskatuko urte osoan! Bihar etorriko zea, gauza bera eskatzen. Juan Mari, ingleseko klaserako pelikula berri batzu behar ditut, eta asko eskatzeaz bada DVD-an. Elkarri, bideo horiek. iPhoneari volumena jetxiko jo, beste lagunen baten disgustoren bat izango dugu. Bai, motel, bai. Eta lasai, Etxepeko bideokluba iztera dijoaz, eta DVD guztiak erosiko izkigu. Juan Mari, egun guztiak olakosak izan beharko lukete. Lasai, alaxe izangoa.